Aurreko plazan den koprak dauzkagoa gogoan Ilarri berria Euskal Herriko Lady Gaga Hiru, bi, bat, guazen! Euskaldunak hau badakizue! Zer da bezu! Zure garaia, horrean asmo guztiak ez utzi, edo norrente, erabakiak zure esku daude. Hiru, bi, bat, guazen! Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak ez utzi edonorrenpe erabakiak zure esku daude Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak ez utzi edonorrenpe erabakiak zure esku daude Gora Euskal Travestiak, Albina Stardust, kaixo! Kaixo, cariño! Ongi etorri! Mila esker, amor! Zer da hau, ze marabila da hau? Pues maravilla bat. Euskal Travestiak elkartzen zeate 10 bat eta hau egiten duzu, kontatu jazu zer? Pues maravilla bat, nire ditu zidaten Zeitfestetik bapatean eta esan zidaten 10 laguna ditugu, 10 travesti nahi ditugu eta esan nun. Pues noski baietz, cariño, 10 travesti! Eta hasi nintzen deiak egiten eta denak antolatu genuen hau, eta pues hori lujo bat, erabaki genuen bakoitzak bere momentutxoa izatea, ez? Zazkenan erakutsi nahi genuen ere, drag egiteko ez dagoela modu bakarra. Izan daiteke Lady Gaga, izan daiteke Jogurina Boroba, izan daiteke bapatean euskal dantzak, edo sorgina bat, osea, ordan denetarik ikusi genuen Zeitfesten, eta hori erakutsi nahi genuen, drag egiteko modu asko daudela. Drag egiteko modu asko, eta ikusten duguna, zuk esan duzuna, oso anitza, ez da? Ze gauza desberdin egin daitezken, ze giro polita. Hasi gara ja horri ikusten dugu, baina hasi gara pixka bat onartzen, ze desberdinaren, ze anitzak izan gaitezken, eta ze ederra dan hori? Ba, gutxinaka bai, nik esango nuke bai, ez oraindik ere asko falta da, eta oraindik ere, bueno, pues lan handia egin behar dugu, ze, bueno, pues, gauza askotan ikusi dezakegu ez, pues igual ez zaigula oraindik ere artista kategorian jartzen, edo ez zaigula beste artisten mailan jartzen edo, baina, bueno, pues gutxinaka lortuko dugu, eta jendeak ulertuko du gure artea, eta ulertuko du zer egiten dugun eta zergatik egiten dugun. Eta zergatik, hori oso garrantzitsua da zergatik. Nei barkatuko jazue esatea, baina hasi baino lehen, berari begirari nitzaion, Albinari, esaten nun, zeine makillatu zaitu, zeinek jantzi zaitu, zen marabila da hau. Eta berak egiten du? Bai. Nola? Bai, urteak eta urteak praktikatzen eta YouTubeen bideoak ikusten eta ikasten, eta hola izan da, hasi nintzen AliExpresseko makillaje supermerkea erosten, eta praktikatzen, eta pues, horaik arte, urteak eta urteak izan dira, eta bueno, pues hori, nire arropak ere nik egiten ditut, hilordeak ere nik horrazten ditut. Esan zazu gainera, gona hori eta amerikana hori galtza batzuk omentziren, hori da, bi galtza, bai. Ni banukan bat, etxean, eta esan berzi, ziazari gogundik honekin, eta gona sortu nuen. Eta gero nuen, eskiz zerbait falta zaio. Eta erosi nuen bigarren eskuko beste praka berdina, eta ginoen txaketa. 2018an, esan zen hon, ni Albina naiz, Albina jaioko da. Nola izan zen lehenengo momentu hori, Albina sortzearen momentu hori? Begira, Albina nik ez nuen sortu.
Vale. Ni beti esaten dut ni travesti jaio nintzela. Osea, ni uste dut hori jaiotzen garela. Ze ni txiki-txikitatik banekin showa pila bat gustoko nuela. Ni sartzen nintzen sofatzean, ia biluzik, nire aizparen gora bat jartzen nuela bufanda bezala, eta nire amaren takoiak, eta etortzen zen nire familia, nire amak playari ematen zion, eta entzuten zen Lady Mermelad. Eta 6 urterekin, eta ni ateratzen nintzen en plan, plas! Eta showa egiten, eta karo, nire lehengusuak hola flipatzen. Eta ni banekin travesti nintzela, karo, pues, nera bezaroa, no seke, izan barzara normatiboa eta heteroa, eta no, imaginatu, que horror. Eta gero, nintzen Gasteizera ikastera, eta zen hiri berria, jende berria, basiko naiz, probatzen, no seke, experimentatzen. Eta 2018an, edori zen Iruñara Jogurina Boroba, la gran Jogurina Boroba. La gran. Orduan, karo, beste aizpa batek, Donatella Manik, esan zian, atera, etorri nire etxeran eba duzu makiatuko gara elkarrekin, no seke, eta ja animatu nintzen. Eta joguek esan zitean, irek Instagrameko kontua, eta euskera, eta no seke, eta no seke, eta ni, pues aurrera, cariño. Que locura. Pues aurrera, eta pues hala, hasi nintzen. Marabila bat. Eta orain lehengusu haiek txikitan egiten zizuenak, ikusi zaituzte orain? Noski, eta zoragarri. Superfanak, noski baiet. Bai. Badakigu horri ikusi zaitugu, besteak beste zure estilismoez hitz egiten ari zarenean, ikusi zaitugu body maravilloso horrekin ikurrina, lentejuela duna, eta zuk egina hori ere. Bai, nik egina. Zure helburua da denarekin haustea, ez da? Denarekin haustea. Erakutsi behar dugu Euskal Herria anitza dela. Euskal Herria modernoa dela. Euskal Herria 2023koa dela. Oraindik ere tradizioa mantendu behar dugula eta tradizioa garrantzitsua dela, baina bueno, berrikuntza batzuk ere ekarri behar ditugula. Berrikuntza batzuk ekarri behar dira. Ba, eta mundu, ze nire ustez, pues hori, tradizioa ongi dago, eta nik ez du tradizioa kendu nahi, ez da gutxiagorik ere, baina bueno, tradizioko gauza batzuk berritu behar ditugu. Uztartu daitezke gainera, zarrak berriak eta gehiago berritu. Claro, baina gauza batzuk aldatu behar ditugu, pues, jarrera matxista batzuk, edo tradizioa ez da aitzakia izan behar matxista izateko. Orduan, nire ustez gauza batzuk berritu behar ditugu. Hurrengo pausuak, ikusi zaituzu hemen euskal travestiak esan dugu gora eta gora beti. Ze bide, badituzue artista zarenean, badituzue gauzak, badira orain festak ere laster hasiko dira Euskal Herri guztian barna, badituzue ia milaka historitxo? Baditugu, eta ari gara oraindik ere gehiago hartzen eta gehiago lortzen, bai. Gehien bat orai arrotasuna etortzen denean ja horitzen dira travestietaz. Baina bueno, egia esan, hemen Euskal Herrian lan dexente dugu, Horre kritika badago, ez da? Batzutan gogoratzen da, askotan esaten dugu, ez da? Emakumearen egunean bezala, gora emakumeak, eta gero urtean zehar ez da existitzen. Arrotasunaren egunean, bai, ordun osoan hitza gara, eta ordun etorri travestiak. Bai. Eta urte guztian, hemen gaude? Neri, alde batetik eskertzen dut gurekin kontatzea, ez, eta uste dut ere garrantzitsua dela, hori travestiak egotea arrotasunean, ze, bueno, askotan ere ez gaituzte ikusi travesti hoi, ez, edo jende asko oraindik esaten du, niz naiz horrekin identifikatuta sentitzen, hori izan nire arrotasuna. Txika. Barkatu. Osea, mesedez eta favorez. Orduan garrantzitsua da travestiak egotea, baina egia da pena bat dela edo, pues beti arrotasunaren egunean deitzen digutela, edo LGBT jardunaldi batzuk egingo dugu travestiak, edo, claro, hor egon bar gara, baina zergatik ez, pues, txosna batean, herriko jai batean, ere egoten garela, Eta egia da ere, hori ere aldatzen ari dela, eta txosna askotatik ditzen digute esaten, eske zerbait berria nahi dugu. Beti dira, betiko taldeak, zoragarriak dira, eta oso onak, baina, berritu behar dugu. Edo orain, hauteskundeak datoztela. Imaginatu, hauteskundeak datozte, eta berdintzait edo zein alderdiko kanpaina batean, beti ateratzen dira musikariak, ez dakize, travestiak, dantzan, zergatik ez? Bueno, bai, hor ere ikusi behar da gero ze ideologia duten eta gero benetan travestiak baloratzen dituzten. Edo erabilin egituzten politikoki. Eta, begira, LGBT laguna. Hori ere nabaritzen dezu ez, da? Erabilera. Erabilera soziala, politikoa, ze moderno era beti dago, ez da? Eske nik lagun bat dauka travestia. Claro, bai. Travesti bat jartzen dugu gure kartelean, travesti bat jartzen dugu gure ondoan, eta txek. Orduan, bueno, pues a ver, balantzan dugu, azkenean, ze, bueno, dena ez da intxarra eta dena ez da inona. Bintzat argia daukazue, zuk esan duzu txikita, jaiotzetik zera travestia. Orain, izan duzu aukerarik ere ikustea jende zu baino bazegoa zu oso gaztea, zera Albina, baina zu baino bazegoa eta esatea
venga, zure bazera, animo, oraindikan itxita dagoen persona hori, ez da? Oraindikan ez da nausartzen. Bai, eta hori da gure lan azkenean edo hori lortu nahi dugu, jendea inspiratzea. Ez bakarrik drag artistei, hoiei bereziki, baino mundu guztiari. Osea, bere etxean dagoen pertsona bat, eta ez dakit, igual ez duna jantzten nahi duen bezala jantzi, edo ez duera, gona bat jantzi nahi duen, baina ez, jo, hortan, hori inspiratu nahi diogu. Eta nik ikusi dut, jende asko idatzi egiten plan Instagrametik, eta pia lagundu didazu, edo tal. Noiz bat egin dugu ere makillaje tailerrak, edo pertsona batekin geltu gara adibidez Iruñako arrotun, elkarrekin makillatzeko, eta bueno, hori da politen azkenean, eta hori lortu nahi dugu jendea askatzea. Jende askatzea, ze zaila den, ez da? Aske maitea, aske bizi dio abestiak, ez da? Ze zaila den. Baina oso zaila da. Eske guk ere esaten dugu, eta gu ere ez gara guztiz aske. Ze gu badirudi, nahi duguna jantzten dugu, eta no seke, baina ez da egia ere. Euskal Herrian, esaten ari gara, artista moduan, espektakuloetan, Albina atera diteke kalera horrela tranquilamente, eta Euskal Herrian ez da arazorik, edo oraindikan tabu asko? A ber, arazorik nik egia esan ez dut izan. Ez dut inoiz ez errola fuerterik edo bizi, baina, bueno, begiradak beti hor daude. Enbidia begirada dia jakin dezazun, Bai, baina, a ber, eske gure lana hori da. Deramak behin esan zidan, nola begiratzen dizu mundu guztiak, eta esan niola, eske, ni hortako ateratzen naiz kalera. Eske bestela, betzeret nire etxean, cariño. Osea, eske, noski bai, Hau begiratzeko dago. Claro, niola jantzten banaiz da, jendak begiratzeko, eta debateak sortzeko ere. Zenbat aurren zuten ditut, baina hori zer da neska edo mutila. Eske, hor dago gauza, eta zergatik bat edo beste. Gauza gehiago daude munduan, cariño. Asko zean hitzagoa da. Noski baietz, ezke dena badirudi txuria eta beltza, eta koloreak oso politak dira. Albina, Jennirekin egon zinean, Euskal Travestien... Jenny Zoragarri, Jenny Maravilla, Jenny Presidenta. Jenny Lau guretzat. Me encanta Jenny Lau. Orduan, berarekin egon zinean, Jenny, zer moduzkoa giroa ikeragarria, ez da? Primeran, ez naben ikusi inoz halako zer, eta egiz esan, kamaratzien esan dut, baina seiz festen gehizen guztiatena izan zen Euskal Travestisek eta elektropotxotxe. Da, kristolako kontzertuak egon ziren, eta esan ibida, baina... Maravilla elektropotxotxe, aipatu dugu, oske dira Maravilla. Maravilla, urrungoak, ona. Hori, esan dutena, penia igual, estenatoke intzikize izetie, jente asko horre sartunde, baina, bueno, horrengo batean estenatokean dizau bat, bai ez da. Esperimentu bat izan zen, hori argi dago. Gu ez gara Samantha Hudson, edo gu ez gara Gozategi, edo gu ez gara ez dakit nor. Orduan esperimentu bat izan zen, barkatu zatie, niri Samantha Hudson baino gehiago guztiaten, eta ez da bromie. To, Albina, to. Ez da bromie. Baina, jarraituko dugu, eta datorren urtean estenatokien eta datorren urtean Super Bowla egingo dugu, edo ez dakit. Edo nire rizan, igual, ez? Super Bowla, amaika kementituko du, berazte egin bada. Guazen ikustea elkarrizketa zatitxo bat gure Jenny eta Albina izan dakoa. Albina, zer sentitzen da hemen egotegaz? Postasun ikaragarria, oso urduri egon gara egia esan, baina gero eske da zoragarria, jendea da zoragarria, osea, argazki pila egin ditugu, besarkada pila eman ditugu, osea, jendearen energia sentitzea da zoragarria, osea, sentitzen naiz Madonna. Madonna baino hobiagoa zara zer? Lady Gaga. Eta zenbat ensaio indozue hau lortu alizeteko? Ze benetan be, souazo. Pues ez da asko egia esan, Gu travestiak oso improvisatzailea gara, eta gainera gero bakoitzak bere show individuala zukanez, bakoitzak bere txanen saiatu du, eta baina gero hemen egin dugu bar baten show eta listo, Talentua hor dago, cariño. Eta zuk ustezu olako leku gehizautan emon behar dakela travestizeri bizibilidadea? Travestiak edonon egon bar gara, edonon. Osea, egon bar gara jaialdietan, egon bar gara kontzertuak ematen, egon bar gara tabernetan, egon bar gara telebistan, irratian, egunkarietan, edonon. Ez bakarrik travestiak baizik eta identitate disidente guztiak, osea, marika gehiago, boiera gehiago, ezbitar gehiago, trans pertsona, ai, osamo, mua! Ai, begira, maite mindu egin dela, cariño, pues es lo que, hori da egiten duguna, berrizer itzutzen, travestiak edonon egon bar gara, identitate disidente gehiago, leku guztietan, azkenan, gure identitatea ikusi behar da, leku guztietan, jendak ulertzeko, gure identitatea erreala dela eta hor dagoela. Ez garela ezakinon, ez ezkutuan ez, hemen gaude, eta guk ere merezi dugu lekua hemen. Eta mezuren bat kamarari izateko, holan potente bat? Hola potente bat, da begira, travesti zoragarri asko daude munduan, baina mesedez eta favorez, Euskal Herriko travestiak kontsumitu. Baloratu gure artea, ezagutu nor garen eta disfrutatu, cariño, eta izan aske beti! Gora Euskal Travestiak! Gora!
Ora, aikinan hitz egiten hemen, Orain Jenny galdetzen zionen, denbora pila baten saiatzen eza, ez? Ta Jenny, Alegia, zuek zeate travestismoaren bertsolariak. Bai, travestia gara oso improvisatzaileak. Egiten duguna da, pues momentua baduguna eta listo. Azkenean, baitugu gure koreografiak edo koreografia komien artean nire kasua, no? Baina eta egiten duguna da, pues hori musika interpretatu, lip-synca egin, eta gero pues gehiago gustatzen zaiguna da mikrofono izatea. Eta jendarekin hitz egitea. Eta jendarekin, no seke, eta ondok pasatzea eta mezuak bidaltzea ere. Zeate monologista, aktore, dantzari, abeslari, polibalienteak zuek ere. Bai, begira, joan dena larun batean egin nire lehenengo monologoa. Ezin egiten monologo bat, beste travesti batekin egin nuen elkarrekin, baina, gustatzen dugu bien artean burmuin bakarra dugula, orduan monologo bat dela. Eta lehenengo bat egin nuen eta oso ondatera zen, kariño, nik denetarik egiten dut. Nik bete diot, nire talento baiz zein den, ez dut ezer bereziki ongi egiten, baina nik denetarik egiten dut. Polibalientea, gure kide batek, mirenek beti esaten du, gugeak polibalienteak, denetarik, dena ausartzera. Eta referenteren bat edo izan zuen honoz? A ber, Lady Gaga, noski baiet. Lady Gaga beti aipatzen dut, eta Lady Gaga izan da nire referentea gauza guztietan. Baina gero ere, nik ez beti izaten dut, erreferenteak ez dira famatuak izan behar. Ez dut, erreferenteak dira, nire ama da referente bat, nire herriko florista da referente bat, porque zen emakume zoragarri bat, holan referentea, eski edo nor, Jogurina Boro bada referente bat, baina nire bikoteare referente bat da. Zein da zure fan handiena? Nire ama. Zure ama, ez da? Nire ama ikusten du, seguro dagoela hau ikusten, nire amak dena ikusten du, showetara etortzen da, oza... Maite mindua dago. Bai. Albina zeat. Normala. Albina, esan dizu eta kaso hasieran, ez dakit nik galderak bapatean motatzen ditut, eta pixkat jarriko zaitut agian tartetxo batean. Abesti baten zatitxoren bat, esan diatu bapatekoa bertsolaria batu. A ber, akapelarik ez dakit ongi abestatu da. Venga, bestela Jenik eta biokingo dugu zer fondoan. Vale, autotunerik ez duzue? Jarriko dugu autotune, bai. Gero, venga, gero pospo jarri autotune, kariño, bestela. Venga, hau da, tulitulia beste ezagutzen duzu? Ez. Pues oso gaizki. Jo, que desastre, ja, penko. Nik bai, zuk bai, zinena da, zer da? Ez que ni zeitz ezpen entzuna. Ai, bale, bueno, bota. Jogurina Boro bat egin genuen. Bale, bai. Tulituli, ordan abesteko dut nire zatitxo bat, Bale. Venga, ba. Estari, belarri. Venga. Zatoz gurekin batera, ez galdu zure aukera, izan maika boiera, guazen alduntzera, guazen alduntzera. Taberna batean, gaude gaino artean, begira da itzuli, egizu tuli, egin tuli. Hau da zure gaua, sentitu araua, sentitu aske, maitatu aske, eta gero ez dirizten, duratu aske. Barkatu, ez duzu gira autotunerik, Pizkatxo bat. Zuk ez gaituzu ikusi abesten horretik zehazu artista, eta gu beste bat. Horrein dantza bestela, eta purtuko dugu beste sofa bat, kariño. Hoi da. Marabila bat, egiten duzuna eta esan duzuna, ez da, garrantzitsua den mezua zabaltzea, jakitea egiten dezuenak helburu bat duela, eta aurrera begira. Hori da, eta hori da garrantzitsua, eta indak ulertzeaz garela inortaz edo ezertaz jantzen. Zuk ulertzen baduzu gona bat eta hile luzea emakumen gauza dela, zuk duzu arrazoa, kariño, ez guk. Jenny, amaitzeko uzten dizun, nahi badiozu galdera bat egin, dena esan da dago. Ja, amaitzen da, kariño. Hombre, ja. Ez que oso gustora dago. Baitezke urdu bete, eta esten bazea, abesten eta urrungoia dantzan, petamos. Hombre, ja urrengo egin behar dugu show bat, hemen, zuek nire koristak edo, lako zure dugu. Ai, meses, prestetan dugu bideo bat, del karrera. Venga, noski baiet. Ez esan birritzen ze... Azten ni makinutan, Bideoklip bat bestela, ez da presupuesto dauka Amaika Telebista, kariño, egiten dugu bideoklip bat momentu batean, Pim-pam. Olako platotxu bat, Pim-pam, bale, idea batzu jarri zezkiet, baina utzi behar diazu bodi hori, favorez, utzi kurriñaren bodia marabila bat izan dela. Bale. Bueno, benetan Albina, zoragarria zu ezagutzea, eta orain amaitzeko, hain ondo saldu diazue, elektropotxotxe jarriko dugula, mila esker Albina. Mila esker zuri, kariño. Eskerrik elektropotxotxe. Jennifer Lopez.
Oso ondo, bai, espero genuen ja, baina hainbeste ere, eta giroa izan da aparta, oso gustoa, lerrin dago, bai, zerdi patxetan, dena eman deu? Bai, osike. Bueno, zuek beti moten dozu edan, hasta. Bai. Ez da zeidalako gu herritan, zein tokita bazela, saiatzea hor, atope. Festivaletan askotan egon zarie? Ba ez, gure lehenengo aldia da, eta esperientzia superpolita izan da egia esan. Eta, bueno, nahi bazue gehiago ditu, gu prest, juteko, Eta anekdotarik, ondik? Ai bai, anekdota. Superpolita. Oso polita. Aiginan hor, tomate el palo dantzatzen hor, eta ez dakizte, eta errepende ikuste du publikotik amona bat, etortzen dara. Maritxu etorri zala, enfiladísima, baina ni pentsatzen nola benetan, en plan, bronka botako egu, zeo zein deu, bronka botako egu zez etorren, zuzen, eta derrepende hartzu eta gukin dantzatzen hor, baina perreo, Maritxu, love you. Bai. De todo, eukidegu astensoren ataskatu ginen behin, bueno, eske gauza asko. Baina instrumentu ekasi, instrumentu barik. Instrumentu gabe. Instrumentu barik, bai. 6 pertsona barruan, así que... Ole, venga, eurre! Beti zehose da gau, kontzertu baten zehose pasatzea, baina bueno. Bai. Superatze du, gaur baita arrueda pintxau zaigu. Bai, eta aurrea. Bai, enfokatu. Darkness, my old friend, I've come to talk with you again. Zeuek uste dozue makrofestival bat, olako makrofestival bat, izen leikela herriko jebe bai? Nik uste Zeitfest nahiko herrikoia dela, osea, ez dakit adibidez etordia Iruneko jaizkibe konpainia. Eta bidea super herrikoia, gure bai normalen herriko kaletan ibiltzea eta da oso herrikoia. Orduan ez dakit, izan da festival herrikoi mix bat. Bai, oso, ni egia esan oso, sentitu naiz oso, bai, eroso eta ere baita euskararen presentzia ere baita asko nabaritu da. Alba, gora Euskadi askatuta! Gero daude olako janari postuak eta, bueno, pues euskaraz ez dago ona ez da bat. Ai, hau ez jarri. Sekretutxoak! Ez asko pegatu, baina hain irakurri eta horre jotok, eta ez baino musika aldetik eta bai, dana dalakoa oso gertu sentitu da. Musika, gitarraua, bai, dena, bai. Ba, animo neskak, egurre eta... Egurre, Julia! Asko!